Hementxe daude, hain zuzen ere, argazkian. Noski, Atxanoski. Bai. Angel, bueno, Angel, oide, ostateko Angel. alako baten jakin gendu Juan Angel zala. Bai, baina Angel. Bai, ostateko Bai, Angel. baina Angel. Sisteroa. Felixa, Zarna Ignacio. Ignacio, Pedro Mari, gaur egun periko dana, ibuzela, Pedro Mari, Bai. Angel Mari, ni noski, ni. Hau Jesus, moko txorrotxau. Da, hau, orduan ostateko Maralorez, guain nekane dana. Zuen etxea, ostatua zen, ez da? Ostatua, gero herriko etxeata jarri zuten, dana hemen jaioak bai, ditu. Erderaz, karta guztiak kasa konsistorial. Eta gaina, uste dut, gela hortan jaiotako zaretela, ez da? Bai. Danak Danak gaituk etxean jaioak. Etxean jaioak. Danak etxean jaioak. Orduan, geroz, jokemen kontuak aurrek lapurtzen zituztela eta orduan zegoen bilorrik. Danak etxean jaiatzen ginoan. Zuen jaio zineten gela horren aldamenean badago eguzki erloju bat ere, da horren inguruan badaukak anekdotaren bat, ez da? Bati adarra jotzen hasi eta nik moko txortxa da gero esan nire nire moko txortxa hola hartu, zeharka begiratu eta nire irudien oinarrituta txilidak egin zidan hori eta sinistu egin zidan. Zuen ostatu horretan uste dut herrian zeuden bi telebistetatik bat zegoela, ez da? Bai, herriko telebiztamen da beste azeukaken apaizek. Don Jesusek eta beste hemen, Bai, bat hemen herriko, gure etxean, bai. Azkeneko zea lehio hartan, han gela bat, telebizteko eta jendea mejuntatzean, iganda txaldetan, da larun batetan, Pepita Jan, da telebizio ikusi. Bai, telebizio ikusi, bai, oso han ikusi ginen, Bonanza eta Virginia, no, eta oindik ene... Horre, bitxe genioen zea... Lehen gari baten gaina lehen gu bezpeatata jute genioen. Bai, bezpeatata. Bezpeatata, horre bitxe genioen korrik aldein aien, ze Virginiano hasteuen... Bonanza musika, takatan, ondoz, Bonanza orduan, bai. Behin baino bezpeatata. Boixe, da orduan, hola gauza gehiago. Orduan, zegona telebista bakarra egon eta danak ikusten zutena, ez duen bestik. Antena txinoain eman zuen gaina, oso goi. Antena hor, arre alden. Arre alden nuan, eta kablea jatxita, eta askotan, jun dituan, igual. Bai, eta behin baino egiten gertatuan, edo futbol partiduak eta hola ziren da, herriko argiak itzeli egin behar izaten zituen, ez zola beharra indarra telebista hura ikusteko. Eta gero, pelotan da, hemen aritzen zineten, futbolean ere bai? Karreapen, bati bat pelotan. Hori nire aitzakia, hemen... Hone alde jokatzen ginen? Hone aldea, eta orduan nik beti izaten diet, nire karreapen ikasi nuelako, ezkerra txarra dauka dela, horretik izaten nian. Futboleko porteria, hau. Porteria, hau. Hemendik, area. Frontoian anuan beste porteria. Uste dut araudi berezia zen dutela, ez da, futbolean? Bueno, orduango araudiak. Portero gatera eta bere taldeko batek ikutsu arte, ezin ziren beste inok ikutsu, baloia, haik eskandaloak. Beste portera inok dute, hemen jua tipiko izetuan, jota Elizako paetan kontra dain. Bueno, iruditzen bozizue, barrura joango gara, ea zuen etxean nola zegoen kontada dizaigu zuen. Dena segidan nuan hemen, eskailera, barik. Ez duen hor, eskantzilui gabe, dena segidan. Oie, berditza. Bai, Eskilera horretan batzuk nahiko... Ba, hemen goien taberna ban, da hio ondo, baina batzuk gestiagon gero. Bai, Komeri batzuk. Horre beda, hemen taberna. Eskubita taberna. Hor denda, hor sala zentezana, eta hortik sartzean gure logelare, bai, hortik. Da taberna eta sukaldea lotuta zedeken, da denda eta taberna ere bai. Horako... Da zuen aita saskigile eguan eta hor nunbaiten egiten Auki da gortan Horbeian labea, zien horbeian labea, eta hemen saskiak hemen... Zumitzeketan, ateatek hemen aitzeuen, askotan hemen aitzeuen bai. Eta hor, zuen aizalekoa? Aizalekoa bai. Zepoa jarri eta hemen digen errepatzen ginen xoxo arrabutuk, hortzeok, arrabutuk. Elizardo Rafael da atzekin. Lau bost zepo jarri eta hortik gen errepatu eta deni nola ditzen ginen. Eiko leku hemen, gero nintzen hemen oitxutan nola oitxu ginen goetxe bizitza batean atzeriak. Baina... Zazpilan gaina. Ba, ez zazpilan ginen. Hemen goien biziketan ibiltzen ginen. Gaz biziketa hain dauden biziketa txikitako batekin, biziketa beltza honduita batekin hemen goien ibiltzen ginen. Zeman metro izango ziren gure logelak, ze? 50 aixa. Salan festatan da soinu gotzen da itzituken. Ondo, salan, da gu ondo. Agullo? Segolo jegin guk, Hoxe duk lehen kanpoko lehioa barrukaldean dagoen. Beti ikusien lehio ide, hemen berez paeta gogoan, hemen goiuan gela, gurasoen da loget hor gaituk, esan bezala gu bostok hor jaiotako gaituk. Eta gero hemen sala,
Bai. Eta hemen izate joan, mai luze batuan, da Luze bat. festa eta asko dituen hemen, da festa eta soinu jotzen da hemen aitzituen, da gu, hauntzan, horra hauntzan, gue lauela. Ostatua izanik, hemen sartu irten handia izango zen, ezta? Jendearen sartu irten handia. Bai, Gero bazkari hemen, bai, herrin baitxoan, 3-4 ezkongabeak, beti hemen bazkantzen zuenak. Hemen oso euren osartzen aban, Gaztelu mendi bersolaren atxona, Batista. Bai, oide. Leondoneko Batista. Batista gande, bai. Hore, zeban. Bueno, da, Xus, Angel Mariri nondik azaldu zitzaion, edo nondik etorri zitzaion bertso saletasuna? Betze, hemen ameste persolari ikusita, gu hemen berso asko aitzegin, honi nola zerbaitek guriz bezala, behi zerbaitikola piztu zioken. Patxitxi horri hemen ezatu nian. Arozamena ezatu nian. Arozamena. Uztabide behin etorri guen. Jose Elizaso, agirri askotan. Laskatxiki. Txomin Garmendia. Eta 9 urte zituela, lehenengo bertsoa bota nahi izan zian, baina ez omen zen ausartu. Eta nahi. Nola izan zen historia hori? Nik esango dieta lehenengo, hemen nituan bi Xantuko Daniel, Xantu eta Gametxeko Luis. Eta biek ezkonga behitu, hemen bazkaltzen zuten egunero. Eta beti apustun da biltzituan da, epe bat jarri ziten, sapelatza bota baietz. Epe jakin baten, Luisuan eiztari. Luisuan eiztari, eta txulita jokatu ziren. Horren gaina apustuola serioa zanen. Txulita izate ba. Txulita, jendeek txulita itxetzen zuen, jende erne jartzen. Txulita jokatza guan, txulita. Hemen zerbait serioa zijo aquí. Bai, eta gero ni berari kantatzea atrebi ausartu ez, da honi papele. Ibeazia 10 urte izango ditu orduan? Bai, oso mehen nik utxutxuk, goatzen hau paperen ekarri zitela eta gioz lehenko esan txoi, bai, paperen. Haudek, nik idatzi nuen lehenengo bersoa. Baina hau kantatzen ausartu ez, da iria nahi kantatu ziren. Bai, eta honek kantatu, Angel Marin Estarri, zango ginekik, Luis nazkatuta dago bere karta hoiekin, ez du kontui jakina izapelatz batekin, galdu egindulako apustu Xantukin, Xantu gustora dago bere txuletakin. Bigarrengo eta hirugarrengo ondo lotuta zauzkak. Eta konturatzez apustu Xantukin, orduan nik kontatzen nion apustu jarrezio Ankeluzia zela. Horren beste banekien. Aurreneko bersoa eta trampakin. Eta gaina beste batek atatu. Eta hortarako, ordurako nik bersoak banitzezkian buruz da ikera. Nik askotan katatzen nian Laskoitxik bertsoa. Alfontso Irioni jarri ziren puntu zea. Andreak agintzen du etxe gehienetan, da Laskoitxik imitatuz kantatzen nian. Hori sinisten dizut Alfonso benetan, ta sinisturikan nago zure esanetan, nola galtzak dauzkagun oraingo modeetan. Hoi kantatzen nien da, gau besta kantatzen nien, bersoa bota iezu zeure buruari, eta lehenengo, ezaguna det eta errezadet hori. Urrengoa, txapetan kantazuena, bersoa bota iezu zeure buruari. Orain dala 4 urte jarria da hori. Bai, berriz, jarri zutelako. Errepikatu intziten da, guatu itxen bestean da bote. Da gu hoi kantatzen genizkian, berso horiek. Eta uste dut, Ameriketara ere bialdu dituela bersoen batzuk. Bai, hori ere eginean hemen bersoa kantatu, gai jarri zieten oholtza aurreza horre zegoen ez, hori da gostatu zure jaiotetxea, eta gai jarri zian eta bigarrengo bersoa, ni bazik nola goten da, gero, idatzi nioan bere osaba Inazio apaizari, gue Ekuadoren zegoen. Inazio Labaka. Gure osabakin, Inazio Labaka, bai. Eta bai, eta bigarren berso bintzatuan, nere babesa zinen zu beti, hor bizi ginen artean, udako bero zakarrez edo, negu erdiko elurtean, pelotan berriz ikasi nuen, hor bertako arkupean, noizbait hilko naiz nere gorputza, estaliko da lurpean, ostatu zarrak iraun dezala, beste horren beste urtean.